Gaur gertatu gona, Euskaldun pilo batuko garela, bertsolari txapelketaia Bizkaikoa finalerantza doa, final aurrekoa daukagu hemen, 600 bat lagun edo batuko gara, 600 sarreraia salduta dekoguz, eta nik uste dut Galdakaon bertsoarekin gozatzeko parada ederrekuiko dugule, egoten da bebai Torrezabaleko saioa, eta urtean zehar egiten dira beste pare bat saio, baina gaurkoa polita izango da, eta nik uste dut neguko egun honetan pixkat epelduko gaituela Euskarak eta bertsolaritzak, ez? Antolakuntzaren barruan bagauze hainbat pertsona, ni nase Galdakoko bakarra esango nuke, eta gugana jo dute bertako eskolako kia nasen aldetik, gaurko lanetan eta nire aletxoa jartzera. Mozoio aurrean gaur artean kanta izan dut askotan, Galdakostarren egunean zein, bekean asentziotan, elebana pentzetan zerreta txapelketan, urretako kantxa hontan, txertatu nintzen leku berean, ingone banik berzotan. Txertatu nintzen leku berean, ingone banik berzotan. Jaso duzu espero zen duna? Bai, oso bertsokari polita izan da, eta oso ondo pasa dugu. Bai, egia esan da edarto egon gara. Zein izan da gehien gustatu jatzen momentua? Amaiera, etxaun irabazi dagoelako. Bueno, nondik etorri zari, Zamudiutini. Eta nile Samatik. Eta zelan ikusi duzu, gaurko Galdakako final aurrekoa gustora? Nitzako nik esan nuen, iruretatik ikusten nuela nibela gehien hemen ongo zala eta holan doala uste dut, bai. Eta gustora emaitzagaz? Bai, edo zame honek esan dumulez, gaurko saioa esali hobea izin dela arterako baino. Bai, gaurkotik lau paselik ez finalera puntazioetik, lau badoaz gaur arteko puntazioakaz, bai. Bilboko finalera joteko asmori bai? Bai, hori ezin dugu galdu. Gaur orduan gustora Galdakoan? Ni bai, ni oso gustura, bai. Ederto gagoz puntu kontuak itxi daiguzan aparte, kanpoan aro petrala dugu hementxe gauz elegante, igual honena dugu bertzotan jarraitzea bihar arte. Ezer baino den, zorionak gustora gertutako emaitzagaz? Bai, emaitzagaz zelan ez, semifinalatan helburue finalea sartzik zeten da, eraz helburu hori lortute posik, bai. Zein izan da gehien gustau jatzun momentua eta gehien sufritu duzuna gaur Galdakon? Bildur gehien emoten doztena beti bakarkako iziten da, anera aukeratu doinu ebe ez da teknikoki erreza, entramentutan dabe bildur batzuk eukidoa, ze beti ez dozte ondo urten, eta bakarkako da bildur gehien eukiten dozte dena, eta gaur nahiko ondo erantzun dutze dela petza dut, eta horregaz posik nau. Eta gero ofiziotan nahiko eroso ibilinaz, ez beti gustoko papeletik edo papel erosotik, eta petza dut horretan asmatu dutela, ez? Igual papel txarra zanean eusten. Eta, zelan, hartu zaitu beste behin Galdakok, kasu honetan, ez edozein bertso saiotan, final aurreko baten. Bai, plaza ederra gonda, gomendetan izen dugu geure artean gitxik ez berotuten zan, eta pentsa dut gitxi baino gehitxo behin dugule, eta azkenean esano giro beroa egonda, nik pentsa dut saio ona indogule, de hecho nik zalantzan handien eukozan ni izango beten nintzen lehengoaz, Bizkarra eta Xabat bereziki oso ondo ikusi doaz, eta claro, bertzotan ondo iten dozunean, jentea perantzun egiten dugu, eta simbiosi holango moduko bat sortu da, eta saio ederra, giro ederra, eta Galdak hori eskertut,